Aia, zu zestuan jaio zinean, o noiz etorri zinean zu zestura bizitzea? Ni naiz hemen jaio, ni Marruekosen jaio nintzen. Eta, bueno, lehenengo Eibarrera etorri nintzen, ni zestu, oza, nire aita bizi izan zestura, oza, ni etorri baino lehen eta hori. Baina ni etorri nintzen ja Eibarrera 6 urtekin, txikitatik ja, oza, etorri zan, eliatxasi nintzen ja, bueno, gazte eta euskaraz ikasten, eta, bueno, hemen etorri naiz uste, ja, 5 urte, nuala bai zestun. Bai, gutxi, baina, bueno. Eta guain zenbat urtea eskatzu? Ni orain 17 askat. Jo, oso ondo itzaitezu euskeraz? Bueno, bai, lagunekin, eta, bueno, ja, kostume daitezea. Gehiago, bueno, kalian eta hori, bueno, batzutan ikasteko ere, kastolan ere, gauza asko ikastea eta kalin, eta, bueno, eta gaina telebistan ere ikasi asko egin dut, Osa, ni txikitan beti jartzen nuen ikusteko euskerazko hori ETV eta hori, eta horretik gehiago ikasi dut bestian baino, osa, bai. Eta ikasketak euskeraz daizea egiten? Bai, ikasketak. Baina zuri pasako zaizu askotan igual pañolua dakazulako erdera zitia jendiak, ez? Gehien bat, igual, ja pentsatzen dute, igual ni orain etorri naizela ez dakidala, igual gaztea zitzitea dute, baina gertau zait, bai, euskaraz zitzitea batzuk, osea, klaro, nik azten manez euskaraz igual euskaraz zitzitea dute, baina ni beraiek azten maia, ja gazteraz azten. Lehenengo hitza beti gazteleraz. Neire pasatzezat hori, eta ez dakat pañoloekan. Bai. Azalez morena naizelako edo nahi, zestuan ez zait gertatzen, baina zestutik kanpoa behin baino gehiotan gertauzat. Adibidez, Azpeitin gertauz hitzaiten, parkinean, sartu nuen kotxea parkinean, da junitzen tiketa ordaintzea edo, eta gizon bat antzebilen ezinean, da behitu zian, da oie, sabes, esto como funciona, eta bai, inberdezu ez dakizte bakizeta, pentsa, no, jo. Erdera zindiazu eta banekilen, ez? Segurazki morena naizelako. Ez zaizut ikusten oso menik. Gaina beak etzun iten ondo erderaz, osea, beak etzun beak euskalduna zan, ez? Ja, eske ja jendia ikuste zaitu ja pentsau iteula, ez dakit, osea, lehenengo sargazkia itxura, ja pentsatzen dute hau dakila, ez dakila, zuk ez dakizu dakila, ez? Eta gero zeitzi dizu, Ez nik euskeraz hitzein nion, eta gero behak ja euskeraz eskerrik asko, ez dakiz zer, eta behaire igual gero apurua mango zion, esango zuen, dios. Bai, inkomodizatea pixkat, ez? Bai, ere pentsan, ez te pasmau. Bai, nire gertatzen zaitezateatek, kentzen bazu amengua mango zu, osea, amengua, hau kentzeakoan etxean ematen amengua, zatea Rumaniakoa zea, Osea, pañolo gabe biltze zinean etzu jendia pentsatzen amengua zinala. Ez. Osea, gero jartzeakoan ja jendia pentsatzen kentzen bazu, baina, kenutan ekan. Eta inorek etxean ezaten amengoa naizela, baina gauza horiek gertatzen ja, eta nuke pentsatzen, zestuen ez zaizu gertatzen zuen. Zestuan ez, porque zestuan herri txikila da eta danok ezagutzea, orduan zailo da. Azpitin hori gertatziare, Claro, haren egitzean ezagutzen da, orduan, bueno. Bai, da, lehenengo itxura eta hori batzutan...